Juan. Hola, Juan Junda. Txalo bat. Juan Junda. Juan, no zaude? Bai, pastilla, tu. Bueno, gaia jarriko izu, Juan. Hau nahi da, bakizu? Zautzezo? Kolega, ba. Kolega zatea? Bai. Bueno, tuteran, gaurko egunez, igual zuek ez duzu jakingo, baina gaurko egunez, Juan, egon geldi pixko bat, jarra zegia. Juan, egon geldi. Gaurko egunez, Aritu Umendia hitzaldiak eta ikastaroak ematen animali kompainia, o kompainia, animales, ez nola da? Animal de kompainia. Animal de kompainia. Etxian izaten dien animalien inguruko hitzaldiak eta hori dira. Bueno, zuen bion artean baduzue problema bat, Juan. Problema bat duzue. Zuk etxian txakur bat izan nahi duzu. Baina, Unaiek ez. Eta kasualidez elkarrekin bizi zarete. Eta ez da bidan zabiltzate. Zuk txakur bat nahi duzulako etxian, eta Unaiek, hori da, wow, eta Unaiek ez. Sortziko txikixen? Zuk sortziko txikixen nik atzi puntuko. Zein azten da, nizek nik nahi dut. Bien, zu hasi sortzi. Baina maitxu, Enamoratu zara animaliekin, ez dira ondo konpontzen, baina pertsonekin. Txakurrei buruz ez dute zer gura jakin, badaukagu nahikoa gorila batekin. Badaukagu nahikoa gorila batekin. Baina, ei, Unai, tranquietoko. Kontu da, Unaiek, karo, berak ez daki. Baina, karo, nik nire diagnostiku oso klaru da. Ni potosikotiko depresibuna. Baina, berak, karo, txikitzen, Hollywood, bakizu Hollywoodeko pelikula askote ikusitxu. Entenditze zue, eta King Kong eta orduan, karo, egoten da etxin, kendo gorili hemendik. Entenditze zue? Orduan, nik neot txakur bat ekarri, txakurre gorila kentzen espantago, eta hola nimo, wow! Bara etxizue. Entendu duzuta. Zuk diozu txakurra ez dugula kalte, hala ere ez ditut nik horiek maite. Eta ez iezadazu gero etxea bete, bipoto psikotiko izango ginake. Bipoto psikotiko izango ginake. Babai. Oin arrazoi emon bitzea, bai. Ze, klaro, egixe da. Osea, zut bat, eta txakurre beste bat. Klaro, orduan ekarri dio, beste txakur bat, ze holan,
ni eta txakurre eta zu eta beste txakurre, en la vida tienes que encontrar tu media naranja. ¿Entendés eso? Orduan, txakurra zera nin, wow, zuri, claro, zuri, zera gobiante hongo da, gorilak ikusten, niri bera hasiko da, wow, eta pixin hartin emoni, wow, eta guk esango, gultzen tramo bat hartan. Entendés Zara, txakur bat ez bi gaina estatzen da. Olentzero. Hemen olentzero daukezue, esaten da. Abai, zikizuen gilipoia zara, Ere Pinotxo. Baina gabonetan zara. Hau itxot berak pentsetako berretzu. Lehen. Kitkatxo bat izan da, olentzeron txantxa, berriz itzul gaitezen, txakurren ganantza. Bat aski ez eta bi, hau da gero martxa, kontuz hartzen baitute jabearen antza. Kontuz hartzen baitute jabearen antza. Bitxu, gauza bat da gorilak ikusti. Besti da txakur bat bari bida izeti, baina gereia besti da pijo bat izeti. Antza baukeu, bat dutxaukeu, entenditzen zuen. Usaintxerra baukeu da, nintzen da hori. Eta, hori, junara esata, txakurrek, lekamale, tuteleuko dabela, zure antzia. Betxu zelan dagoen begide. Ematen dago perra polizia bat ematen dago. Durangoko perra polizia bat ematen dago. Betxu zelako txakur piguri doke. Ematen dago benetako txikurre. Pikolo hue, txarra hue. Ematen dago, hostia, gixe da, igual nik ez du txakurri nahi. Nik leo bat nahi dut. Leo bat edo zazpitxango. Hori berantzun? Ta orain zer nahi duen ez dago seguru, konbentzitzeko bada makina bat modu. Leo eta zazpitxakur bada nahiko gudu, hartzazu pastilla eta hitz egingo du. Hartzazu pastilla eta hitz egingo du. No se entera, bitxu, gauz hemen tutelaando, tutelelan, eta Kriston Castillo pillu, eta Palasixo pillu, eta Kriston Gutu pillu, eta Nires Patias, Plan Arturo, eta Castillo. Gero otoreko zea? Bai. Gero bainez, Oain segiatzea. Oin edo gero. Ointxe. Ja. Soy eso. Pensó que ya me jodió. Ahora me están dando de capacidad de...